hementxe gaude, Donostia Kantuz ekimenaren izenean, eta adierazi nahi dugu, Irutxoloko hitza beti laguntzaile ona izan dugula, gure ekimenen guztietan, hasiera-hasieratik, 10 urte daramatzagu, ikuste duzue karteltxo honetan, 10 urte ospatzera goaz, gonbidatzen zaituztegu otsailaren 22an gurekin kantatzera etortzea, Donostiar guztiei eta Euskal Herriko euskaldun guztiei, eta gure jarraitzaileei eta Donostiar guztiei eskatu nahi diegu bereiek ere hitzak lagundu digun bezala, bereiek ere hitza laguntzea, une honetan beharrean dago. Euskarazko egunkari, oain astekari bakarra daukagu Donostian, eta beharrezkoa dugu gure gauzen berri euskaraz jakiteko, eta gure kultur ekimenak eta bultzatzeko. Horregatik, animatu nahi zaituztegu denoi, Irutxoloko hitzako harpide egitera, eta baita ere, ahal izan eskeo, laguntza txiki bat ematera, eskatzen ari dira, aurre egiteko beharrezkoa baitute.